Euskaltzainburu jauna, agintari agurgarriok, euskaltzainkideok, etxekook, lagun preziatuok, jaun-andreok, egun ondigula guztioi. Iazko otsailean, Iruñean euskaltzain osoen konfiantza jaso eta beren artean euskaltzainkide onetsi nindutenean, horrezekin batera hartu nuen sarrera hitzaldia idazteko mandatua. Une hartan, urruntxo begitantzen zitzaidan gaurko ekitaldia, baina Lazarraga Arabarrak 16. mendean idatzi zuen moduan, biharetziak urrean datoz. Izan ere, urruti nekusan eguna azkar galopan bezala aurreratu zait. Atseginez eta gogo honez natorkizue prestatu dizuedan mintzaldia eskaintzera. Ohore handia da zuen aurrean agertzea eta jakina beste horrenbesteko erantzukizuna ere bai. Gainera, erronka zorrotza jarri diot nire buruari. Nahi nuke aletuko ditudan kontuak interesekoak izatea zuetako gehienontzat eta ahaldela inorentzat gogaikarri ez gertatzea. Horra hor asmo handi nahia. Gogo betegarri dut, sarrera hitzaldia bihotz buruak agintzen didan lekuan irakurtzea. Non eta bizialdiaren erdia baino gehiago eman dudan lurrean, Trebinarren aurrean eta euskaraz. Halaber, gogo betezkoa zait, 13. mendean eraikitako Donepetri Eliza Euskararen Akademiaren bilgune izatea gaurko ekitaldian. Mendetako arlandu hauek historiaren adierazgarri dira. Iragana zintzo uztartzen dute orainarekin. Hitzaldian saiatuko naiz erakusten horma hauek gaur baino lehen ere Trebinarren euskarazko mintzoaren lekuko izan direla. Harik eta Juda ibaiak bustitzen duen arroan, 16. 18. mendetan barrena euskal hizkuntza galdu zen arte. Ez dut hitz egingo lurralde honetaz soilik Trebiñu konderriaren gaurko adiera administratiboarekin, baizik eta ikuspegi historiko eta kultural zabalagoarekin. Donemiliagako Reja izeneko 11. mendeko dokumentuan aipatzen den Ribo de Ibita barruti osoa hartuz. Bestalde, ez dagoke sobera ohartaraztea, hitzaldiaren erdigune dudala euskal toponimia eta euskararen edapen muga historikoak. Ez diot oraingoan helduko hortaz gaztelaniari eta gaztelaniazko toponimiari. Espero dut, autu horretatik inortxok ez ateratzea egiazkoa esten ondoriorik. Ez dago horretan errealitate erromanikoaren ezestapenik bat ere. Gaztelaniak antzinako presentzia du lurralde honen sartaldean, eta hausaz elebitasun egoera luzea izan da Trebiñu konderriko beste zenbait ingurutan. Dena dela, euskara ere Trebinarren kultura ondarea da, berezko errealitate linguistikoa egiaztatuko dugunez. Gaiaren funtsari heldu aurretik berariaz hitz egin nahi dut Patxi Uribarren euskaltzainaz. Iazko otsailetik partekatzen dugu biok euskaltzaindiaren 18. aulkia, bai eroso partekatu ere aulki bera, bat ere estutasunik gabe. Jakizue, akademian hala zenbakitutako aulki fizikorik ez dagoela, eta soilik dela euskaltzain postua izendatzeko modua. Patxik, emeritu mailara igarotzean, euskaltzain osoarena atxiki du. Baina tokia egin dit bere aulkian, adeitsu. Denbora gutxian nekez laburbilduko dut euskararen alde adorez egina duen eta burutzen jarraitzen duen lan oparoa. Bizitzako urte asko eskaini dizkio Patxik arimatik maite duen euskarari. 24 urteko gaztea zela, frankismoaren urtelatzetan, Bilboko Santutxuko gaueskolen sortzaietakoa izan zen, gero AEK izango zena. Eta 15 urtez eman zituen eskolak bertan,
euskararen auspoari eraginez. Karmeldarra dugu euskaltzain arabarra, teologian eta filosofia eta letretan lizentzia duna. Euskararen Akademiak euskaltzain urgazle izendatu zuen 1971an eta oso 2008an. Urte hartan, euskaltzaindiak hautatu zuen Enrique Kennerren lekukoari oratu ziezaion. Handik gutxira, sarrera hitzaldia irakurri zuen Aramaion, bere sorlekuan. Euskaltzale guztiok gure egin dezakegun izenburua eman zion. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Euskaltzaindian era guztietako alorretan jardun du Patxik. Irakaskuntza, euskalduntzea alfabetatzea, euskalkiak, euskararen sustatzea eta abar. Onomastikari ere ekin dio bere ikerketa ibilbidean. Filologia erromanikoaren lizentzia eskuratu zuen 1974an, Aramaioko toponimiari buruzko lanarekin, Mitxelenaren zuzendaritzapean. Erretiroa hartuta dago, Bizkaiko Foru Aldundian itzultzaile izatetik. Lan jarduera horrek erlazio estua du hiztegigintzarekin. 51 taldearen sortzaileetakoa izanik, nabarmen landu duen arloarekin. Adorez sortan hiztegi baliagarriak gauzatu dituzte. Oraingoz azkena, hiztegi praktikoa 3000 izeneko lanabez mardula dugu. Ale bat oparitu berri dit Patxik, eskuz sinatua, eskaintza eder honekin. Zure bizitzako ibilbidean hain garrantzitsua dugun egun honetan, bihotzez eskaintzen dizut nire azken lana. Mila esker Patxi, bihotzez estimatzen dizut. Natorren orain beste gai batera, hitzaldiaren izenburuak agintzen duen mamiraino iritsi aurretik. Zerbait kontatu nahi dizuet nire hizkuntza biografiaz. Uste dut hartarako abagunea dela. Bilbon jaioa nauzue, bertan hazia eta hezia, euskararik etzegoen familia giroan. Atzera begira, amaren aitona bat genuen azken euskalduna. Bizente Aristondo Elgoibartarra Karrantza Aranera joan zen 19. mende ondarrean, Kadaguako burdinbidegintzan lan egitera. Dinamitarekin aritu zen Villaverde Turtzioz eta Karrantza Aranak lotzen dituen La Eskrita tunela irekitzen. Bizentek oso hurbil aurkitu zuen bere bidearen geltokia, ondoko El Suceso auzora eskondu zelako, Rogeliarekin. Gure amamak, ume denborako gomuta zuen, aitaren belaunetan eserita egoten zenekoa, otoitz liburu batetik irakurriz, euskaraz errezoan entzuten zion bitartean. Hala ere oroitzapen lausotua zen amamarena, 5 urteko neskatoa zenean hil baitzitzaion aita, hernia estutze baten ondorioz. Aitaren familia adarretik ere ezkenuen euskararik jaso. Gure aita Gasteiztarra da, sortzez, eta aitita amamak bata Arabako Erriosako Ekora herrikoa, eta bestea Trebiñu konderriak mugakide duen Lagran herrikoa. Gazte-gazterik, atentzioa eman zidan euskal itxurako zenbat leku izen ziren Lagranen. Deigarria egiten zitzaidan ura. Nire ez jakinean uste bainuen sekula etzela euskararik mintzatu Arabako hegoalde horretan. Toponimiak erakusten duen bestelako errealitateak ordea jakimina piztu zidan. Zer nolakoa zen Arabako arbasoek ahomintzoan zerabilten euskara, noiztxu galdu zen. Garai hartan sortu zitzaidan euskal hizkuntzarekiko interesa eta motivazio horrekin. 15 urte edo izango nituen euskara ikasteari nire kabuz lotu nintzaionean. Gure etxean etzegoen liburu askorik orduko etxe gehienetan bezalatxu, baina zeudenen artean zorionez Xavier Peñaren euskal irakasbide laburra aurkitu nuen. Lan isilean ematen nituen ordu askotxo, bakarka, euskara nire ingurutik urrun
imaginatzen nuen Basurtu auzoko etxeko gelan. Geroago jakin nuen gure eskailera bereko Meli auzokidea, amaren laguna, euskal poeta baten alarguna zela, alegia Gabriel, bere senarra, Gabriel Aresti zela. Batera eraman dut euskararekiko eta toponimiarekiko jakingura, eta jakin nahi horrek bereziki Arabakoa lantzera bultzatu nau. Bizitzaren bidegurutzetako batean, Trebiñu konderriko Saseta herrian errotzea erabaki genuen emazteak eta biok. 30 urte baino gehiago eman ditut hemen, eta auzotasun horrek erraztu dit bertoko historia linguistikoa ikertzea, batez ere toponimiaren bitartez. Eta hitzaldiaren muinera iritsi gara. Denboran atzera egingo dut gaian aurrera egingo badugu. Horretarako beste bi arbaso aurkeztuko dizkizuet. Maria Landa eta Formerio Mesantza senar emazteak. Aitaren aldetik gure amamaren herenaitita amamak ziren. Formerio, 1759 urtean sortu zen Lagranen, eta berandu eskondu zen 57 urterekin. Aldiz, Maria, emaztea, 22 urteko neska zen, urrundik etorria. Gernikarra zen Maria. Mendatatik Gernikara aldatu berriak ziren gurasoen alaba. Eskontza akordio hori kokatu behar da Mandazainek Bizkaiko itsasaldeko Arraina, Erriosara eta Itzulian ardoa eta olioa Bizkaira garraiatzen zuten garaiko harremanen testu inguruan. Bermeo, Lekeitio eta Ondarroa itsasportuetako garraio bidea Gernikan batzen zen. Ondoren, Durangaldea pasa, Urkiola igo eta Arabako Ubarrundian barrena igarotzen ziren Mandazainak. Gero, Trebiñu konderria zeharkatu eta Lagran ondotik Erriosa aldera iristen ziren. Mendetako merkataritza bidea izan zen hori. Maria Landa, euskalduna zela dudarik ez dago. Areago uste izatekoa da, euskeraz baino elekikeela 1786 urtean Lagranera eskondu zenean. Alakosea baitzen orduan Bizkaiko egoera soziolinguistikoa. Historiaren Akademiaren 1802ko hiztegian jasotzen denez, los más, exceptuando la gente culta, no saben otro idioma que el vascuence, salvo en las encartaciones y villas de Portugalete, Balmaseda y La Nestosa, donde tan solo se usa el castellano. Garai bertsuan, dokumentatuta dago Araban, emakumeen euskarazko elebakartasuna. Barrundiako Marieta herrian, 1783 urtean, bertako kontzejuak baiezkoa eman zion presbitero erdaldunari Elizako kapilautza hartu zezan, baldin eta abade zerbitzari euskalduna hartzen bazuen, bertako eliztar gehienak zaindu ahal izateko, especialmente las mujeres, que no saben otro idioma. Ze hizkuntza egoera aurkituko zuen Maria Landak Toloño mendilerroaren ipar magalean? Bazukeen gaztelania ikasi bitartean norekin hitz egin euskaraz? Trebiñu konderriko ekialderako ditugun datuek iradokitzen dute euskararen transmisioaren etena 18. mendeko lehen erdian zehar gertatu zela. Bere senarra Formerio euskalduna etzateken arren, bazeokeen artean aurreko belaunaldietako euskaldunik. Eta hausaz, euskaraz egin zezakeen Mariak adin handieneko lagrandarrekin. Gainera, euskara hura ez zitzaiokeen nabarmen arrotza gernikarrari, funtsean mendebaleko hizkera bidezelako. Toponimoek lexikoaren berri ematen dute oroar, eta neurri mugatuan bada ere, informazio nahikoa dugu jakiteko besteren artean, Barri, Baltz, Arets edo Elesa esparrukoa zela Lagrango inguru horretako euskara.
Lagrango artzain ordenantzek argi izpi bat ematen dute euskararen egoeraz. Ordenantza horiek 1726 urtean egindako aldatze agiri batean iritsi zaizkigu, eta galdua da jatorrizko dokumentua. González Salazarrek eginiko transkripzioak hala dio. Que llamen a las ganaderías cada una por su nombre. Los bullerizos harán su reclamo en mitad de la calle real de esta villa, llamando Oquela, Oquela, Oquela. Y el pastor de los machos haga su reclamo Mandúa, Mandúa, Mandúa. Y el de los cerdos haga su reclamo Urdiac, Urdiac, Urdiac. Y el corderizo haga su reclamo Kurdiak, Kurdiak, Kurdiak. Okerra da, azken hori, biztan da, ardiak izan behar bailuke. Zein dateke akats horren zioa? Eskribauaren hutsa ote da, hitzaren esan nahia iluna zitzaiolako? Ordurako lagrandarrek euskara galdua zuten seinale ote da? Gertagarriagoa iruditzen zait lehen ustea bigarrena baino. Arauzko testua da, ordenantza izaera duen agiria, eta halakoetan ez ohi da transkribatzen indarrean ez dagoen terminorik erabiltzen estenik. Ez bederen zaharkitua dela ohartarazi gabe. Kasurako, hala diote Lagrango 16. mendeko beste ordenantza batzuek. Ordenamos que ninguno que no tenga 18 años cumplidos no sea recibido por ganadero concejil que en vocablo antiguo llaman belach. Nire iritzian, ordenantzetan hazienda biltzeko ageri diren dei modu horiek euskara ordurarte erabilia izanaren zantzu dirateke. Hala ere, badakigu, garai bertsuan, sartalderago, urizarrean, etenda zegoela euskararen belaunez belauneko transmisioa. Hiribildu horretan, jaio zen Lorenzo Prestamero, ilustratu eta humanista, 1723 urtean. Eta bertakoak zituen, bai gurasoak, bai aitita mamak. Humboldt eruditoak Euskal Herrira egindako bidaia egunkarian jaso zuenez, Prestamerok ez zekien euskaraz. Humboldtek Gasteizen ezagutu zuen Prestamero eta gidari izan zuen Arabako gaietan. Aldiz, oso litekena da Lagranen Formerioren gurasoak euskaldunak izatea. Ama, Baltasara Martínez de Vergara bertakoa zuen, aita ordea Trebiñarra, 1703 urtean Lainun sortua. Alde horretatik zetorkion Formeriori Ponte izena, santu hori Formerio Trebiñu konderriko patroia baita. Bere izenpeko ermita Pangua herrian dago. Tradizioak dio, bertan kutxa batean gorderiko burezurra San Formeriorena dela. Jakizue, Formerio izena, baita Formeria aldaera ere, aski ohikoa izan dela Trebiñarren artean, eta erabilera gorena 18. mendean lortu zuela. Gasteizko Elizbarrutiaren artxibo historikoan, 1900 urtera arte, Trebiñu konderrian bataiatuta dokumentatzen diren Formerio guztietatik, 154 pasatxo, 18. mendekoak dira. Zer diren modak eta sasoian sasoiko joerak, gaur egun ordea, ez da ageri Formerio izenik Estatistika Institutu Nazionalaren emaitzetan. Toponimia ikerketak gehixeago argitu diezaguke Lagran eta Lainu inguruko egoera linguistikoa 18. mendearen hasieran. Izan ere, eremu geografiko txikiko toponimoak, hau da, gertuko espazio fisikoa, iturriak, muinoak, soroak eta abar izendatzeko direnak, tokian tokiko hiztunek sortuak izaten dira, edonon eta edonoiz. Horregatik, toponimia historikoak nabarmen laguntzen du eskualde jakin bateko historia linguistikora hurbiltzen. Intereseko datuak eskaintzen ditu.
Euskarazko leku izenak dokumentazio historikoan sistematikoki itxuraldatzen hasten direnean, bertako hiztunentzat ulertezin bilakatu diren seinale. Belaunez belauneko transmisioa eten eta euskara komunikazio sistema bezala galdu den egiaztapena da hori. Arestian aipatu dizuet, gazterik harritu ninduela Lagranen, Amama Amaliaren jaioterrian, euskal itxurako leku izenak zeudela jakiteak. Ugariak dira gainera. Dokumentazioak frogatzen du 18. mende hasieran bere horretan erabiltzen zirela euskarazko izenak, itxuragabetze nabaririk gabe. Kasurako, 1725 ordenantzetan, Las Lagunas de Zornostegieta lakua aipatzen da. Gaur galdua da izena beste asko bezala. Itxuraldaketa gogorrak gertatu daitezke toponimoa osatzen duten elementuak, hitzak, jadanik ulergarriak ez izateagatik. Esaterako, Lagran eta Trebiñu konderriko Lainu eta Basauri herrian arteko mugarriak berrikusteko egindako bizitan, 1760an, aipatzen da La Cumbre dodizen Bagacederra. Lehenago ere dokumentatzen da toponimo bera, 1606an, Lainuko agiri batean. Osaera gardena du toponimoak, bagatza, gehi eder, gehi artikulua, hau da, pagadi ederra. Orain, aldiz, kabezaerra esaten diote. Ohartaraztekoa da, Euskal Eremuko araba gehienean, fagus silbatikarako bago izan dela euskarazko hitza eta ez pago. Euskararen herri hizkeren atlasean pago hitzak Bizkai Gipuzkoetan duen edadurak besterik iradoki badezake ere. Trebiñu konderriko mendi gailurretako bat pagogan izenarekin ezaguna izateak pentsarazi dezake kontraesanean dagoela esan dudanarekin. Ez da horrela. Pagogan izendapena ez da jatorrizkoa, baizik eta gaizki berreraikitako aldaera bat. Azken hamarkadetan kartografiaren eta mendi kataloguen bitartez zabaldu dena. Lehen elementua pago hitzaren itxuragabetzea dela uste izatean datza okerra. Uste ustela da, hala ere, funts dokumentalik ez duena. Inoiz ez da ageri pagogan agiri zaharretan. Palogan izaten da beti, gutxienez, 1808 urteaz gerostik. Trebiñu konderriko ekialdean agerikoa da gaur egun euskarazko leku izenen presentzia. Erditik gora dira oraindik, itxuraldaketak gora bera, jatorriz euskaraz sortutako toponimoak. Maizago eta osoago agertzen dira 18. mendeko dokumentuetan. Euskal izen arruntik ere aurkitu ohi da gaztelaniazko testuetan txertatuta. Paritza herriko adibide interesgarria dago Ensenadako Markesaren katastroan, 1753 urtean. Herriko eraikinen artean aipatzen da una cabaña dentro del pueblo dodicen el garai para recoger las mieses en el agosto. Hau da, euskarazko garai hitza erabiliz gaztelaniazko horren ordez. Halakoak jaso zituen López de Gereñuk joan den mendean Voces Alavesas lanean. Garai ez dago bilduma horretan. Eta oraindik euskal hitz ondarrik bilatu daiteke Trebiñu konderriko lexikoan testu zaharrak arakatuz. Nekezago hiztunen ahotik bizimodu tradizionalarekin gertatu den austuragatik eta herri kulturaren galeragatik. Gogoan dut, Sasetan, adin handiko hiztun batekin bizitu nuen gertaera. Duela 30 urte izan zen. Bi teknikari etorri ziren, Sasetara, neurketa topografiko batzuk egitera. Eta hartarako jeep batean joan ginen laurok. Mendian barrena, zenbait mugarri ikuskatzera. Oiga, galdetu zion teknikarietako batek. En estos montes tiene que haber tejos, ¿no? Herriko gizona,
Geratu zen zer erantzun etzekiela, ez zion galdera ulertu. Le pregunta si hay agines por aquí, esan nion nik. Orduan azkar erantzun zuen, sí, hay bastantes, sobre todo en la parte de Arangatxa. Aginitza bildua du López de Gereñuk, baina mendialdeko Apilaiz eta Aranera mugatuta. Kontatutakoak erakusten du Trebiñu konderriaren ekialdean ere erabili izan dela. Atzera eginez, 16. mendean aurkitzen dugu euskara hizkuntza mintzatua zeneko lekukotasunik Trebiñu konderriko ekialdean. Esaterako, 1519 urtean, Salinasko kondeak auzitara eraman zituen Lañuko herritarrak eta kontzejua. Zergatia zen, aurreko 4 urtean ez ziotela kondeari ordaindu Urizarreko balestariek Las Cruces eta Goikogana basoak zaintzeagatik. Auziaren lekukoek deklaratzen dute balestari horiek Trebiñuko beste herri batzuei ere kobratzen dietela zaintza lana. Eta sari horren izena ematen dute. Bagasaria, que quiere decir en romance montanería. Jatorriz, txerriak elikatzeko pago eskurren gozamenarekin lotuta zegokeen bagasaria. Markizen, 1569ko mugarri bizita batean hala jasotzen da. En el camino que van los de Marquínez a Quintana, que se dice en vascuence Quintarabidea. Antzeko datu gehiago agertuko dira aurrerantzean, iturri dokumental gehiago aztertu ala. Eta ikuspegi osatuxeagoa lortuko dugu euskararen edapen historikoaz. Azken datuetakoa dugu Fernando Mayorak Reino de Navarra, euskera, injurias, koplas, frases, liburuaren hitzaurrean labur aipatzen duena. Gaztelako armadaren soldadu baten aurka, 1558 urtean egindako prozesu kriminalaren berri ematen da. Arkabuzariak Juan Pascual de Triviño gaitzizena darabil eta euskalduna da lekukoen deklarazioen arabera. Jakin goseak eraman nau, esku izkribu mardula zuzenean kontsultatzera Nafarroako errege artxibo nagusian. Pedro Uribarrenaren lankidetza eskuzabala izan dut horretarako. Pedro artxibozaina da ofizioz eta oroz gain laguna. Artikulu ugari plazaratu ditugu elkarrekin. Aitortzen dut, nekez gauzatu nitzakela hainbat lan dokumentuen transkripzioan lagundu espalit. Eskuizkribua irakurririk, jakin dut Juan Pascual delakoa Zangozako kartzelara eraman zutela Nabaskozen gizon bat hil izanaren akusaziopean. Gorpua gorde eta krimen zitala eskutatzeko gutun faltsuak helarazi zizkion alargunari. Senarra Galiziako Santiagora joana zela sinetxarazteko. Iruzur bera erabili zuen 7 urte lehenago, bere aita soka batez ito eta gorpua aitzulo batean jaurti zuenean. Bere amak 2 gutun jaso zituen. Ardura hori hartu zuen Juan Pascual gaiztoak, senarra bizirik eta Doneiakue bidean zegoela sinetxi zezan ama gaixoak. Gaizkin horren doiorkeriak aipatzea ez da hutsala. Beharrezkoa dugu tamalez, interesatzen zaigun historiaren aria jarraitzeko. Kasua da, hiltzaileak bere herria utzi zuela, justiziatik iesi, eta soldadu sartu zela. Zaragozan, jatorrizko izena aldatu eta Juan Pascual izen faltsua hartu zuen, bere arrastoa ezabatu nahian. Aleginak ere egin zituen nongoa zen eskutatzeko. Aitzitik, instrukzio judizialerako ezinbestekoa zuten errustatuaren identitatea argitzea. Prozesu kriminalak konpainiako soldaduen deklarazioak biltzen ditu. Horietako batek dioenez, luego que Juan Pascual se asentó en la dicha compañía,
hacía como aquel que no entendía vascuence. Beste lekuko bati, Juan Pascualek esan zion Medina del Campokoa zela. Baina lekukoak ez zion egiantzik eman, viendo que hablaba bien vascuence. Horregatik, le tornó a preguntar de dónde era y le respondió que era de Treviño. Lope de Cegama izeneko soldaduak dio haberle oído decir que es natural de Treviño y otras veces de Greño, a una legua de Salvatierra, y que por lo que este testigo entiende de la lengua vascongada, le parece que su vascuence del dicho Juan Pascual es de hacia tierra de Amezcua y no de la parte de donde él dice. Juan Fernández de Yarzak deklaratzen du que Juan Pascual dice y habla muy bien vascuence, y tan bien como este testigo, y que en Treviño sabe que no se habla vascuence. Nongoa ote zen zinez harako Juan Pascual ura. Ikerketa aurreratua zegoela, Arluzea herriko 3 lekuko deitu zituzten Iruñera. Juan de Albaina, Juan Otxoa de Urarte eta Santiago de Arriluzea. Kartzelan, 7 preso erakutsi zizkieten, eta 3 gizon bera ezagutu zuten, nork bere aldetik. Aho batez adierazi zuten que el dicho hombre se llama Andrés de Arriluzea y no Juan Pascual, y que es natural del dicho lugar de Arriluzea. Puntu honetan, lagako dugu istorioa. Oraingo jakin nahia ase dugu. Iuda ibaiaren goi arroan, 16. mendearen 2. erdian euskaraz hitz egiten zela jakitea izan dugu. Toponimia historikoak berresten du euskara hemen zegoela garai horretan, eta 18. mendearen erdirarte iraun zuela. Ez da falta adibide argigarririk. Sasetan kasu, egun erabiltzen den arbitea, leku izena, 18. bukaeran ageri da lehen aldiz, forma horrekin. Itxura aldatu aurreko forma erbitegia zen, eta gutxienez 1752. urtera arte erabili zen horrela. Orobat, aipagarria da, Markiz eta Urarte arteko mugan, 16. mendetik dokumentatzen den izasburua edo izaspurua izena. Horrela ageri da 18. mendearen erdirarte. Hiztunentzat ulergarria zen seinale. Itxuragabetua azaltzen da lehen aldiz 1780. Gaur ere erabilia den Sanpurga aldaerarekin, balizko santu apokrifo baten itxura hartuta. Uste dut Trebiñu konderriko ekialde gehienera zabaldu daitekela egoera bertsua. Marauriko eta Sasetako toponimian agerian geratzen da bi herri horietan euskal hiztunik bat zegokeela 18. mendearen bukaeran. Batean zein bestean ordurarte toponimoen 80% inguru euskaraz dira, itxuragabetze nabarmenik gabe. Gaztelaniazko filiazioa duten izen gehienak aldiz, 19. eta 20. mendeetako dokumentuetan ditugu lehenik. Guztiarekin ere, euskararen historia ez da berdin Trebiñu konderri osoan. Ikusi dugunez, Juan Pascual ezizenekoaren kontrako prozesu kriminalean lekuko batek dio Trebiñun ez dela euskaraz hitz egiten. Dokumentuaren testu inguruan ulertu behar dugu Trebiñu hiriburuaz ari dela eta ez konderriaz oro har. Izan ere, lurralde honen sartaldeko muturrean ia ez dago euskal leku izenen astarrenik. Argantzon eta Bilaoka herrietan ez dago gaur halako toponimorik, Basondo eta Guzialde izan ezik. Biak Trebiñu konderriko mugapearen marran daude. Pangoan eta Burgetan ere ez dirudi euskararen arrastorik dagoenik 16. mendetik behintzat. Bai ordea hortik oso gertu. Dokumentazioaren argitan, euskararen gehienezko edapen historikoa Osilla Ladrera, Añastro, San Esteban eta Morgaz herrien lerrotik bide zijoan, iparretik egora, herri horiek guztiak barne hartuz.
Ziurrenik, 16. menderako galdua zen euskara mendebaleko herri gehienetan, eta galera Trebiñu hiribururaino iristen bide zen. Hiribildu franko handia zen, hau, harresiz inguratua eta muino gainean gaztelua zuela. 250 familia gune biltzen zituen 1556. urtean. Gauden Donepetri eliza honezaz gainera, beste 4 parrokia eliza zituen Trebiñu herriak. Ez dugu informaziorik konderriko hiriburuaren egoera linguistikoaz. Gehiago dakigu Gasteizkoaz. Andrea Navallero italiarrak 1563. urtean kontatuta. En la ciudad de Vitoria se habla castellano, pero entienden también el vascuence. Y en los más de los pueblos se habla esta lengua. Uste izatekoa da, Trebiñuko mugapea inguratzen duten herri gehienetan euskara hitz egiten zela. Trebiñuko kontzejuaren artxiboan gordetzen da Libro de Bareamiento y Sexta Parte izeneko dokumentua, 1627koa. Konderriko herri bakoitzean lantzen ziren lursailak biltzen ditu agiriak sarritan beren izenarekin, eta Valladolidetik etorritako eskribauak hainbatetan gaizki transkribatu arren informazio joria du. Ohargarria da, euskal izen ugari ematen dituela Trebiñurekin mugakide diren Arrieta, Azkartza, Bustu, Dordoniz, Golernio eta Franku herrietan. Bereziki nabarmentzekoa da, Trebiñu herriko mugapean ere badirela euskarazko izen ugari. Batzuk bizirik iritsi dira gaur arte, beste batzuk bidean galdu dira. Gaur egun erabiltzen direnen artean, Basaran, Basarte eta Basondo ditugu. Hirurek euskara garbian adierazten dute gaur soil eta gorri ageri zaizkigun mendiegal horiek zuaitzez estaliak zirela izena jarri zietenean. Bertokoek darabilten beste izen bat berokia da. Haizetik babesteko tokia, alegia. Araban Zalduondotik Bernedoraino ageri dena. Euskararen herri hizkeren atlasak Nafarroan ere jasotzen du, Abarre gainean, Jaurrietan eta Meskiritzen. Gaurko toponimoen artean, Txamurraran dago. Lehendik dokumentatzen da, Samurraran, 1654an, eta Txamurraran, 1753an. Bigarren osagaia Aran da. Eta lehenak, Samur, Txamur, izengoitia izateko itxura du. Gaztelaniazko tierno ezizenak deitura eman duen bezala. Bigarren osagai bera du gaur egungo Uñaran toponimoak. Lehenago ageri da Unaran formarekin, 1589an eta 1717an. Litekena da lehen osagaia Unai izatea. Jatorriz, Unanaran dateke eta ondoren aplologia fenomeno baten bitartez, Unaran, hau da, Behizainen arana. Borunbede da bizirik dagoen beste leku izen bat. Horrela eta Borunbide moduan ere bietan ageri da 1753. urtean. Lehen elementua latinezko molinumetik dator. Hortaz, errota bidea adiera du, eta hala da, Golernioko errotara baitzeraman bideak. Kanpas de Arpidia esaten zaio gaur herriaren iparraldeko leku bati, Gazteluko muino honen atzean. El camino que llaman de Arpidia, ageri da 1753. urtean. Osagaiak ardi eta bide dira artikulua gehituta. Leku izen gehiago, askoz gehiago, aipatu daitezke. Egungoak eta lehengoak. Hala nola El Río de Zabala, 1627an, Asua, 1753an, eta El Puente de Marikuzubia, 1773an. Baina nago aski lagin argia dela, ohartu gaitezen historikoki euskara ez dela arrotza hemen. Berezko hizkuntza baino. Eta ondorioz, Trebiñu konderria eskubide osoz,
euskararen herriaren parte dela. Trebiñu konderriaren historia linguistikoa, euskararen eta gaztelaniaren arteko harremanaren ezaugarriak eta kronologia idatzi gabe daude oraindik, zenbait aurrelan eginak badira ere. Ezin zitekeen nire asmoa izan halakoa gauzatzea gaurko hitzaldi xumean. Hala ere pozik nengoke aurkeztu ditudan datuetan eginkizun horretan lagundu dezakentxorik balego. Amaitzen joateko, azpimarratu nahi dut, hitzaldiaren izenburuarekin bat etorriz, euskara Trebiñu konderriko kultura ondarearen ezinbesteko osagai dela. Ageriko errealitate linguistikoa da iraganean ez ezik, orainean ere. Eskertzekoa da, Argantzon ikastolak 2003 urteaz geroztik aurrera daraman hezkuntza proiektua. Trebiñuko eskola publikoan aldiz, euskarak ez du tokirik. Ikastetxeko gurasoen elkarteak eta Trebiñu konderriko udalak urteak daramatzate euskarazko ikasteredua eskatzen. Baina gaztela eta leongo hezkuntza agintaritzatik ezezko erantzuna besterik ez dute hartzen. Goratzekoa da, halaber, Trebiñuko gutxisolo elkarteak euskararen sustapen sozialaren alde gauzatutako lan eskerga. Trebiñu konderrian eta Argantzonen euskarak gaur duen errealitatea ezagutzen dugu Eusko Jaurlaritzak eginak dituen azterketa soziolinguistikoei esker, Barrendegiko bi udalen eskariz. 5 urterik behin burutu da lana, 2002tik 2012 bitartean. Duela 7 urteko datuen arabera, bi udalerrietako biztanleen 22% elebiduna zen. Eta horrezaz gainera, biztanleriaren 17% elebidun hartzailea. Duela 7 urte. Eta zein da euskaldunen kopurua gaur egun? Ez dago jakiterik, azken azterketa soziolinguistikoa 2017koa oraingoz egin gabe dagoelako Trebiñuko barrendegian. Halako moldez, non esan daitekeen azken azterketa soziolinguistikoak ez duela oraindik hartzen euskararen lur eremu osoa. Larria litzateke informazio etena ez zuzentzea. Hori gabe, euskara ikusezin bihurtzen zaigu Trebiñuko barrendegian neurri ohargarrian. Lausotu egiten da Gaztela eta Leongo administrazioaren aitortza ofizialik eta babesik bat ere ez duen hemengo errealitate linguistikoa. Hitzaldi hau bukatu beharra dut, Trebiñu konderriko euskararen zidor zaharretan ibili gara, lehendik trazatutako bide horiek azken buruan orainaldira itzultzen gaituzte. Guk urratu ditzakegun bide berriak horizonte zabalekoak dira, hain zuzen ere etorkizunera daramatenak. Euskararen geroa, komunikaziorako sistema bezala, hizkuntza sistema bezala, euskaldunok erabiliz ematen dioguna izango da, baita Trebiñuko barrendegian ere. Eskerrik asko, jaun Andreok.